puntu kritikoaren mapa ez da mapa finko bat, baizik eta bizi dagoen mapa bat da. Guretzako oso importantea da elkarlanean egotea hiritarrekin eta auzo elkartekin eta kolektibo feministekin, ez? Horretarako, apirilean kontu eman saioa egin genuen, non hainbat pertsona parte hartu genuen eta, bueno, amankomunean jartzen dugu egindako lan guztia eta jasotzen ditugu ere iritziak. Aurten ere saiatuko gara online edo interneten bidez jasotzea ekarpen eta proposamenak eta aldi berean ere auzo elkarteekin harreman estu bat eduki nahi dugu guzti hau jasotzeko ere. Hobekuntza batzuk egin ditugu 2017an. Ez dakit, azpimarratzeko adibidez, Uliako kale bat ere argiztatu dugu, bizilagunek eskatuta ere, ze kalea hori asko erabiltzen da eta argi gehiago behar zuen. Txomineneako Renfe geltokia ere hobetu da, ze badakigu ere geltokietako lekuak ez direla oso erosoak izaten eta hobetu dira, ez? Bai argiteri aldetik eta bai txukuntasun aldetik. Ebaluazio sistema lantzen ari gara, hau da, guretzako ja, 4-5 urte pasata gero garrantzitsua iruditzen zitzaigun egindako esku hartzen ebaluazio bat egitea, proiektua nola doa ere. Horretarako, talde batekin, Emetxeakoekin lanean gaude, puntu batzu konkretuak ebaluatzen. Emetxea berez unibertsitatetik sortutako talde edo kolektibo bat, berez hasieran hasi zian pixkat etxebizitzan inguruko hausnarketakin, baina gaur egon gehiago da nik uste hiria eta hiria espazioak nola erabiltzen dian, horren inguruan hausnartzen saiatzen gean talde bat edo, eta horren ingurun proiektu egiten eta bar. Eskatu zutena edo zan, egiten ari zan lan hori ebaluatzea, ikusten zutelako aurrera, zijoazten enean, ez zekitela baloratzen, egiten ari zian ondo zegoen edo zuzena zan edo ez. Eta hori eskatuz edo gerturatu zian Emetxearen gana, eta azkenean, hausnarketa batzun ondorioz edo ikusi zan, pare bat ikuspuntutatik edo ebaluatu zitekela proiektua, ez? Bat pertzepzio aldetik edo subjektibotasun aldetik, agian hori soziologiara edo gehiago gertuatzen den alderditik, eta gero beste aldetik hirigintza aldetik edo ikuspegi arkitektoniko batetik, objektualago batetik. Mapa digitala puntuan gaude, mapa digital horrekin web horrian jarri nahi dugu, ezagutzera eman, web baten bitartez, ahalko dugu mapa jarri, puntu bakoitzaren ibilbidea azpimarratu edo azaldu, eta baita ere hiritarren ekarpenak, proposamenak ere jasoko ditugu web horren bitartez.